Kaixo, Jon, Joseba eta Ruben gera, eta CFM-ko nanofotonika kuantikako laborategian egiten dugu lan. Gure lanean, argiaren propietate funtsezkoenak ulertzen saiatu egiten gera. Eta horretarako, argi iturri ezberdinak erabiltzen ditugu. Laser batetik hasita, fotoietaraino. Hau da, ezaugarri kuantikoak dituzten argi partikulak erabiltzen ditugu ere propietateak ulertzeko. Materialei dagokionez, begiekin ikusi ditzakegun kristalak eta baita ere objektu mikroskopikoak erabiltzen ditugu gure ikasketetan. Ikusi nahi aldezu nola egiten ditugun gauzak. Pasa gurekin laborategira eta erakutsiko dizugu. Laborategiaren alde honetan argi iturri berezi bat daukagu. Normalean, gure inguruan ditugun argi iturriek, lanparek, laserrek edo eguzkia bera, argi intentsitate handiak bidaltzen dizkigute. Eta, argi iturri honek ordea, argi partikulak binaka bidaltzen dizkigu. Hau da, tantak balira bezala. Gainera, argi partikula hauek bikiak bezala direla esaten dugu, hau da, lotuta daudela. Horrez esan nahi du, partikula batek bestearen arabera jokatu egiten duela, ez? Eta argi partikula hauekin egiten duguna, bada gero, ikusten duzuen bezala, ganbera honetara bidali. Bertan, objektu mikroskopikoak jartzen ditugu, eta ikusten dugu partikula biki hauekin zer gertatzen den. Eta sorpresa, batzutan ez dira lotuta irtetzen. Kaixo, ni Joseba naiz, eta laborategi honetan argizpiak erabiltzen ditugu partikula txikiak harrapatu ahal izateko. Gizakiok oso handiak garenez, ez dugu nabaritzen, baina argiak bultzatu egiten gaitu. Era berean, gorputz oso txikiak harrapatu eta mugitu ditzakegu tranpa optiko bat sortuz. Omnien izpi abduktorea bezala. Hemen bi adibide. Alde batetik partikulak lebitatzen jar ditzakegu hutsean, eta bestetik uretan dauden partikula oso txikiak mugiarazi ditzakegu, harrapatu eta mugiarazi ditzakegu. Hemen ikusten den bezala. Honi pintza optikoa deitzen zaio, eta bakteriak bandan-bandan aztertzeko erabili dezakegu medikuntzan adibidez. Kaixo, Ruben naiz, eta hurrengo esperimentuan gaixotasunak azkarrago eta zehatzago detektatzen saiatzen ari gara. Hortarako, diamante bereziak erabiltzen ditugu. Diamanteak karbonoz osatutak dira, eta normalean gardenak izango lirateke, baina inoiz ikusi alduzue diamanteren bat kolorea duena? Hori esporutasunak dituelako da, eta esporutasun horiek oso propietate bereziak dituzte. Gure kasuan kuantikoki kontrolatu alditugu antenekin, mikrogüinekin, eta iman eta laserrarekin. Era hontan, espero dugu makina hau medikoek erabili ahal izatea gaixotasunak azkarrago, zehatzago eta merkeago detektatzeko.